zati guztia prest, Biru, ja! Hemendi pasatzerakoan, 3 buelta. Lehen lau postuetan, multzo-multzoan datoz, eta pixkat atzerako 7 zenbakiarekin lagartzen. Helmugatik pasatzerakoan, 2 buelta gelditzen zaizkie. Momentuz zenbakiarekin Perkus Mol distanti pizkat hartzen ari da eta bigarren eta hirugarren posturako 5 zenbakia eta 19 hurbiletik, baina 9 zenbakiarekin Santi Telleria ere hurbiltzen ari da. Badirudi lau zaldi hauek azken esprinean hurbiletik izan behar ditu. Azken bueltan sartzen ari dira. Gauza bizi-bizi, 3 postuak, 450 eurotako saria jokoan. Datu bezala, buelta bat ematen, 45 segundu inguru egiten dituzte. 1900 eta 25 metroa. Lehen postuan, zenbakiarekin, lehen postua hartu dio orain, lehen postura pisatu da, bigarren Perkus Mol, eta hirugarren Santi Telleria estaiarekin. Adi, badatoz, azken esprina hemen dugu, ia nor dugun irabazlea. Emeretzi,